Bueno, arratsaldeon eta ongietorri gure bizipoza guztiona aurkezpen ekitaldi honetara. Ekitaldiaren ardatz nagusia, bizipozak aurrera eraman duen proiektu berria izango dugu. Bizipozaren dokumentala eta dokuweba ari gara. Proiektu handi hau, Danobat Group kooperatiba taldearen laguntzari esker egin ahal izan dugu, eta Arena Komunikazioen ekoiztetxearekin egindako elkarlanari esker aurrera eraman izan dugu. Gaur dokumentalak ikusi eta gozatzeaz gain, ekitaldia borobiltzeko gonbidatu bereziak ere izango ditugu, baditugu hementxe gure artean. Voluntario gisa etorri zaretena guztiak, eta lehenengoa aurkeztuko dizuet hemen ere alboan dago. Galder Perez jauna, mila esker gurekin egoteagatik. Plazerra, eta Anabel Arraiza. Bizipozaren proiektua dela esan dugu, baina zer da bizipoza? Elkarteen elkarte bat dela esan dezakegu. Gaur egun, Euskal Herrian aritzen diren 35 elkartek osatzen dute bizipoza. 35 elkarte eta guztiak ezberdinak baldin badira ere, helburu eta nahi berdinak batzen dituzte. Elkarrekin, 35ak elkarrekin beste altaboz bat egiten dugu. Egungo gizartea eraldatu eta haur eta familia guztien eskubideak bermatuak izango dituen gizarte inklusiboagoa eraikitzen lagundu nahi dugu. Bizipozaren ezaugarri nagusienetako bat, aniztasuna da. Aniztasuna eta gainera euskarak batzen gaitu. Bueno az gaitezen gaurko ekitaldiarekin ba. Euskal Herrian, kaixo esateko modu berezia badaukagu. Agurra egiteko modu berezia dugu. Gaurkoan, Beñat Salegik agurra dantzatuko du. Zuretzat itzaliko dut iluna, zuretzat eskuetan eguna, zuretzat odeien gozo leuna, zuretzat bihotzeko laguna, zuretzat piztuko dut ilargia, zuretzat derderri purtargia, zuretzat gaueko itxasargia, zuretzat irribarre erdia. Ni zurekin, zu nirekin, elkarrekin, bitatute jartuan, bematean, gauetean, dantzan eta kantuan. Ni zurekin, zu nirekin, elkarrekin, bitatute jartuan, bematean, gauetean, dantzan eta kantuan. Kaixo esateko era berezia eta agurra ere berezia, mila esker Beñat, Zederra. Bai, plazerra, hola ikustea. Bueno, dokuweba aurkezteko unea iritsi da. Dokuweba, Itz arraroa, xelebrea, zer da? Bueno, polita, dokuweba, haua betetzen duzta. Dokuweba. Bueno, bizipoza.eus atarian eta elkarteen webgunetan aurkituko duzue dokuweba. Ai, orain txartu esan du. Dokuweba. Bueno, atal berezi bat da eta bertan hementxe daukazuen irudi hau aurkituko duzue. Elkarte guztien dokumentuak ikusi ditzakezue, elkarte bakoitzean, irudi bakoitzean klik eginezkero, ikusentzunezkoa martxan hasiko litzateke. Bueno, Anabelta, ze iruditzen zaizu horietako batzuk ikusten baditugu orain, hemen, eta hementxe, pantaila dakagula, pantaila handia? Bai, ordenagailuan ikusi baino, Asko zobeto, hementxe. Asko zobe hemen. Gainera baditugu ordezkariak, baditugu elkarte desente, baina gaur ikusiko ditugun dokumentaloien ordezkariak hemen ditugu, beraz, gonbidatuko zaituztegu goltzara etortzea. Mesedez, Andrea Calvo, Jennifer Pérez, Amaia Peula, Nerea Godoy eta Andrea García. Txalo bat. Txalo ezo bat. Bueno, Nerea Unairekin ere badator. Unai ez dugu aipatu, baina Unai ere hemen dugu, ezta? Eta nork hartuko du hitza zuen ordez, Nereak? Tokatu zaizu, ezta? San Filipo elkartetik, venga.
Bueno, lehenik eta bain eskerrik asko guztioi etortzeagatik. Hemen elkarte batzuk bakarrik gaude, baina azalduko dizuet laburki nortzuk autozen. Hemen gaude Kaleor Kalliko, Ulertuz, Aspanovas, Down Sindromearen Fundazioa eta elkartea, Naizen, gure zeineak, Aspanif eta besteren bat, Gaituz Esport, ez dakitenak esaten dituan, baina bueno. Elkarte bezala, denok ditugu gure betebeharrak eta gure oztopoak, baina Anabelek eta Galderrek esan duten bezala, badaukagu zerbait batu egiten gaituena. Eta hori da, denok nahi dugula munduan leku bat izan, eta munduak guztiontzat beharko lukela. Orain ikusiko duzuen bezala, mikrodokumental txikiak egin ditugu, eta badaukagu baita ere dokumental handi bat. Eta biziposak batzen gaitu eta dokumental horietan argi geratzen da. Orduan gure aldetik eskerrik asko eta espero dugu gustatzea. Aurreratu dizue, dokumentalak ikusiko ditugula. Baina eskerrik asko, boskot. Seikote. Hori da, eskerrik asko. Bueno, esan bezala, segidan dokuweba osatzen duten 5 elkarteren dokumentalak ikusiko ditugu. Baina aurretik, beste 2 lagun gonbidatu nahi ditugu. Igo daitezela, Oiana Bartra eta Mikel Jauregi. Bertsolaria beraiek, bai, igo. Kokatuko zarete hango aldean, inportaz bazaizue, fotokola dagoen lekuan, eta proposamen bat eginen dizuegu. 5 elkartea aurkeztuko ditugu, elkartea ikusi, elkarte bakoitzaren dokumentala ikusi, eta ondoren zuek bertsoz erantzun. Bai? Mikel, zuk zuen elkartearen eginen duzu? Bale. Eta gainontzekoak Oianak? Bale. Hori ginen dugu, bai? Elkarte bat ikusi eta bertsoz erantzun. Aspanovas minbizia duten haurretan eramen gurasoen elkartea da. Bizkaian egiten dugu lan, konkretuki Gurutzetako ospitalean. Niretzat Aspanovas izan da, edo guretzat, basamortuan urbotila bat. Hori esan nuke izan dela. Badago jende bat, edo elkarte bat, prozesua erosoago eramateko egiten dizula laguntza. Familiek elkartu zirenetik, diagnostikatu berri diren beste familiei arreta integrala eskaintza zen lehenengo helburua. Bai, arreta soziala, psikologikoa eta pedagogikoa. Sartzen zara ospitalean eta ordu asko pasatzen dituzuan, egun asko, eta ikusten duzu egunero norbaitek datorrela, umeekin jolastera, pailazoak datoz astean behin, beste egun batetan eskulanak egiteko, eta galdetzen duzu. Hasten zara, baski egiten zara noski, eta horrela ezautzen duzu Aspanovas. Alde batetik, hasialdi inklusiboko programa bat daukagu, programanen barruan ekintza batzuk antolatzen ditugu, familiak ezagutzeko, haien esperientziak konpartitzeko eta elkarte identitate hori sendotzeko. Gu garrantzi handia ematen diogu ere ospital barruan egiten dugun lanari. Bertan egunero profesional batzuk joaten dira umeekin tailer terapeutiko batzuk egitera, bai haien egonaldiak eramangarriagoak egiteko eta gurasoek ere tartetxo bat izan dezaten. Adibidez, Aspanovas Gurutzeta ospitalean ondoan dukan pisuan dutxa bat hartzeko edo janaria prestatzeko. Zure gaitza ez da kentzen, baina besteekin konpartitzea, beste gauza bat da, ez? Eta beste umeak ezagutzea, eta ezala bakarra, eta, zuretzako arnasa pizkatxo bat hartzia da. Etorkizunari begira, gure erronka nagusia haurretan eta haien familien eskubideak erakundeek bermatzea edo asetzea izango litzateke gure nahia, beraz, etorkizunean gure lana beharrezkoa ez izatea.
Haurtzaroa bihurtzean, bizi mintakaos, pixkat goxatu leike musuz eta ahoz. Edo umearekin denbora igaroz, Azpanobazekoak bihurtzera datoz, une gogorrenetan bizitza bizipo. Bota behar diguzu orain, bertsoa, Mikel. Mikel, zure dokumentala ez dugu ikusi orain. Gero eginen dugu, bale? Orain ikusiko dugu beste bat, Oianak erantzungo dio, eta zurearen ondoren zuk, bale? Kaledorkaiko hitza erromanez da, eta biharko hijitoak esan nahi du. Elkarte hau hasi zen Tio Manuelen Ametzerekin, bere kabusik hasi zen ikasten, eta ikusi zuen behar batzuk. Zagutzerakoan Kaledorkaiko nik nengoen institutoan. Eta nik beti jakindet zehozer gehiago nahi nuela egin. Ez da ikusten hainbeste hijitu bat institutoratik gehiago iristea. Ezagutu nuen beste hijitu batzuk, nun beraiek ikasketak zituen, beraien lana eukitzen zutuela, eta azkenean nik eren nahi nuen hori. Niretzat referentzi handia eta izugarria izan zen, eta oraindik da. Kaledorkaiko niretzat laguntza izugarria izan da. Elkartean daukagun helburu nagusiak dira aholkatzea, sentsibilizatzea, bestei laguntzea, ze batzuetan ez dira kapasaiek bakarrik gauzak egitea eta gure apoiarekin egiten dute. Lan egiten dugu bai familiekin, bai gizartearekin, eskoletan ere lan egiten dugu, eta gure asmoa da ijitoen herria edo ijitoen kultura zabaltzea, ez? Bakarrik ezagutzen dute telebistan edo ikusten dutena, eta azkenean guretzat harri handi bat da. Zeren hori ez da gure realitatea. Alde negatiboetan gaude sartuta, eta hori aldatu nahi dugu. Denok pertsona gara, eta bakoitza bere kulturarekin, bere izarearekin, bere hizkerarekin, eta azkenean mundu honetan behar duguna da denok berdinak izatea. Desberdinak, baina modu berean berdinak. Euskal hijitoak ta erromintxela, kultura dierazpen itzela, ta beraz dela, altzor preziatu bat denak bezela. Semea jaio zenean gogorra da. Da gero ez dakizun nora joan. Osa, zuk oin bai, baina lehen ez. Da orduen guraso batzuk alkartu ginen, da orduen egoan asoziazio. Hasi ginen gauzak egiten, lehenengo estimulación temprana. Da gero, eskolara logopedia, psikomotricidad, eske dana. Umeak lehenengotan dana behar daurie. Ikaslan ikasinaz euskara ikastea dugu aukerana da, eta pizkat eteratzea bete mundura euskaran kirintanaz. Eta txekitetik azien aziten informatika, teknologia. Berria ematen dutunean, joaten gara ospitalera edo klinikera euren
gurasoakaz egoten, da, bueno, esaten zelan gauzen horre, etorten direz, danak etorten direz, Down Syndrome Fundaziora. Jaiten danien, hartzen edo, la atención temprana, 0-3 urtera, gero 3 urtetik atención escolar, edo, bueno, da gero ja dau, nausientzako empleo, búsqueda de empleo, hasta la edad adulta. Agenda bai dugu egiten, gero autoayuda, pilates, bete da leher kultura, da gero bideofogun, eta bestea da bebai etxuagaz berbaitea, ez? Eta eki berberik, banek euregi laguntzea, da gero biztina bebai, hori da Bilboko tareak guztiak, ez? Dugu aukeranak, ez? Jaio zenean Mikel nigan etorriko bazan elkarte bat, ezingo zan, desberdina total. Ni bakarrik egon nintzen. Baina gero da, vamos, maitagarria, osazke. Euriri, oitu da, eure ikasi detala, eta euskararen ikudean nire moduko bertonak, ez? Bizkat ikarteko. Eskerrik asko nanori baina ondo etorri garago. Tale osoa ospatutzeko gure aukera daukagun. Eskerrik asko muzu bero nire partetik seguru. Horrela segikuko naiz ute osoan bitartu. San Filipo sindromea gaixotasun genetiko eta degeneratiboa da, pairatzen duten haurrek entzima bat falta dute eta horrek haiengan adineko pertsonengan ematen den Alzheimerraren antzeko sintomak eragiten ditu. Erabaki genuen Euskal Herriko elkarte txiki bat sortzea, bertan dauden familiei harrera hurbilago bat emateko. Izan genduen neba bat, Gotzon izenekoa, ez zegoen gaur eguneko horrenbesteko informaziorik, ez da ere internetik, orduan bideratu gintuzten Gurutzetako ospitalera, lehenengo kasua olako egoeran ikusten zutena. Elkarteak hainbat terapia finantzatzen ditu, musikoterapia dela, psikomotrizitatea eta beste hainbat arlo eta elkartetik, gune desberdinetan eragiten dugu, aurren bizikalitatea alik eta onena izan dadin, eta egunerokotasunean hainbeste galdu ez dezaten. San Filipo sindromearen arazo nagusia edo erronka nagusia da gaixotasuna etengo duen entsegu klinikoa aurkitzea eta aur guztientzat hori lortzea. Obera dudabarik, obera egin dut guk ezagutu gendun garaitik eta gaur egunera. Arlo medikoan, ikerketan, entsegu klinikoetan, oraindik ez dauka sendabiderik, baina esperantza jarrita daukagu entsegu klinikoan. Oso garrantzitsua da ere bai, elkartea bizibilizatzea eta gizarteratzea, eta gizarteak ikustea gutxi garen arren eta gaixotasuna arraroa den arren hor dagoela. Jenteak garai batetan nire neba Gotzon nahiko, arraro hartzen zuen, baina gaur egun gizarteak esku bat luzatzen die, irrifarre egiten die, eskoletan ere
ikusten da baztertzeko joerarik ez dagoela, horrek ematen digu bizipoza dudabarik. Gaixotasuna arraroa dela, baina umeak ez. Eta orduan mesedez ez ditzetela umeak modu txarrean begiratu edo pretxuz begiratu eta haien portaerak errespeta ditzatela ez dituztelako asko, ez dituztelako nahite egiten. Nork bere izaera, nork bere artea, nork bere begirada ta begitartea. Ibilera espezial ta motrizitatea, nor bere gustu eta kuriositatea, ze gauza polita den berez izatea. Entzumen urritasuna zekaten umeen familien artean sortutako elkartea da, entzumen urritasunen beharrak asetzeko. Azten zarenetik esaten dizutenen arte, zure semea gorra dela, hilabete batzuk edo denbora bat pasatzen da, gure kasuan ez genuen ezagutzen inork gogorra zenik. Eta batean agertzen zaizu mundu berri bat, hemen bertan dagola, zure alboa, eta azten zara galderekin, zarantzekin, eta zoa zulertu zara, kasu honetan, eta basagutzen duzu ja, zuk zaude momentu utzean. Eta hor ja gelditzen zaren plan, bale, esan daiket, zergatik ez, edu gaitezke, esperantza bat ematen dizute. Familien laguntza eta arreta zerbitzua, non informazioa emoten zaion bai osakidetzan, bai hezkuntzan, eta bai hizkuntzetan. Eta bai badakagu logopedia zerbitzua, gero badakagu ere bai aisialdi zerbitzua. Tailerrak eta irteerak. Txikitatik hartzen dituzte, orduan da prozesu bat. Baina bai lagundu gaitu egitea normalizazio bat, eta umeak ikustea, jende gehiago dago, batzuk lodiak gara, beste batzuk dira argalak, beta horrekoak dituzte, edo, nik dauzkat implanteak. Normalizazioa, asko dela ja. Sentsibilizazioak egiten ditugu, bai ikastetxetan eta bai udaletara. Gizartea jakitea ze zailtasunak dituzten ume hauek edo pertsona hauek, eta oso erraza dela konpontzea, eta egokitzapen bat egitea. Pazientzia aukitzea. Zeren ametzitzen momentu honetan hitz egiten du euskara, erdera da, sinu hizkuntza eta aurten ezin gara ingelesarekin, eta 4 urte ditu. Azken finean normaltasun hori ez dizkizu hormak jartzen, eta zuk egiten duzu gauzak natural moduan. Gutxienez entzun eta ikusi zer den. Eta agian posaren bat, bizipoza ematen dizute. Ze berezitasun daukan entzumen urritasunak, baditu bere argiak, baditu bere ilunak. Barkatu, barri eziko nahi. Ze ezaugarri dituen entzumen urritasunak, baditu bere argiak, baditu bere ilunak. Bizitza ona euki alda, tauki aldira lagunak. Adi egon behar dugu, eta zorroztu zentzunak,
sarritan geugarelako, ulertu behar dugunak. Sarritan geugarelako, ulertu behar dugunak. Hau artista parea. Mila esker, Emozionatu gintzara, Mikel? Ez? Ez! Nik uste ama ikusitakoan emozionatu zarela, Amigo! Ez ez esan diazu, ba? Mila esker bikote. Oiana Bartra eta Mikel Jauregi. Bueno, oraintxe, bost elkartetako dokumentalak ikusi ditugu, baina gogoan izan, biziposa.eus webgunean, atarian, beste guztiak ere ikusgai badituzuela. Bueno, eta aurrera eginen dugu, eta orain musikari eginen dugu tartetxo bat, bai? Hori da, hementxe, Ze Amaiz taldeko Aiora eta Piti dauzkagu, diskoa atera berri dute gainera, atera izenekoa, agenda bete-betea dute, baina batartea indute hemen ere, Bizipozan aurkezpen honetan egoteko. Beraz, txalo batekin hartuko ditugu. Hau Arratsaldeon. Itzita leiotik begira, gorriak ezpanak, ie urdina, malko txiki bat, zugo goratzean, irribarra handia, zori ontasuna. Tokeri biliko naiz, baina ben aldatu da, oraingo beroa, ez da izaten zena. Aldakorra naiz, agian buru harina, hotza bero hau neberean, kea bezala airean, egan nabil gauean, dantza luze batean, mi askatuz aizean. Horrela bada bizitza, hartuko dut beti den moduan. Horrela bada bizitza, beti aurrera egin beharko daldakorra naiz, agian buru harina, zurita beltza neberean, kea bezala airean, egan nabil gauean, dantza luze batean, mi
Eskerrik asko. Eskerrik asko benetan egiten duzuen lana gaitik eta erakustea gaitik, ez genekien ezer eta holan ikustea benetan oso emozionantea da. Eta jarraitu lanean, olako jendeakin eske esperantza dago munduan, hainbeste kaka ikusten dugu eta olako indarra zuek eukitea, guretzako benetan pasada bat izan da. Eskerrik asko. Mila esker, aiora zure hitzen gatik bai. Horixe da gure intentzioa, hola guztiak ikusita, ea mundu guztiak ezagutzen duen gure gizarte hau. Bueno, 35 elkarte daudela esan dizuegu hasieran, baina elkarte hauekin batera, voluntario sare hande bat badugu ere Bizipozan, eta baita diruz babestu duten babesleak eta bazkideak ere. Pertsona, elkarte eta eragile guzti hauen koordinazioa, voluntario bezala diharduten talde eragile batek darama. Talde eragile hau, gaur egun bazkideak diren pertsonek osatzen dute. Lehendakari ordea diruzaina eta idazkari postuak, elkarte hauetako bazkide diren elkarteen ordezkariek betetzen dituzte postu hoiek, eta gero badaude beste gizarte eragile batzuk ere bazkideak direna. Hoien artean daude AEK, Elkar, Ikasi, Uezi Unibertsitatea, Ikastolen elkartea, Irrien Lagunak eta Katxiporreta. Eta Bizipozako koordinazio orokorra, pertsona batek darama, Leire Elizegi da bera, eta Leirek hartuko du hitza oraingoan. Txalo bero bat Leireri. Hor dago. Leire eta Amaia datoz, biak talde eragilekoak. Animatu zaigu beste pertsona bat. Danobat Group kooperatiba taldea esan dizuegu izan dela guzti hau aurrera eramateko ezinbesteko laguntza eman diguna, eta horren ordezkari, Aitor, hitz hartuko duzu, ezta? Aitor Arrizubieta. Bueno, atxaldeon guztioi. Eta mila esker gaur hemen bildu izanagatikan denok, elkarteak eta hemen zaudeten guztioi, eta nola ez, ekitaldi hau ere posible egitea aurrea eman dezuten guztioi, ez? Eskerrik asko, plazerra handi badalako, gaurko hontan dokumentala eta doku weba hemen Bilbon aurkeztea eta hemen denon artean partekatzea, ez? Eta, bueno, plazer bada ere, talde eragilearen izenean ere, Danobat Grupeko Aitorrekin ere gaur hemen hitza partekatzea, bide hau elkarrekin egin degulako, ez? Eskutik egin degulako eta eskutikan jarraituko degulako. Eta hori diogu sentitzen degulako, ez? Talde eragiletikan sentitzen degulako, hainbat proiektu burutzen ditugula urtean zehar, baina gaur aurkezten dugun hau, bai sentitzen dugu dala garrantzitsuenetako bat, eta benetan tresna indartsu badala, ez? Batetikan Bizipozako elkarte guztiek parte hartzen dutelako, dezutelako hemen zaudet eta asko. Elkarte guzti hauen, ez, errealidade guztiak bistaratzen dialako, balore eraikitzaile asko bistaratzen dialako, eta guzti hori elkarteen eskutikan, ez? Elkarteak zuek, elkarteetako lagunak, familiak eta aurrak jarri diozutelako irudia, eta hotxa guzti honi. Beraz, zorionak eta eskerrik asko handiena zuei guztioi, benetan. Eta, bueno, jarraian ikusiko dugun dokumentalean, Bizipozari buruzko xehetasun gehiago ikusiko ditugu, ez? Orduan jarraitu dezagun gaurkoan Aitorri hitza eman eta gero dokumentalaz gozatzen, eta jarraitu dezagun, oantxe esan bezala ere, ez, benetan posible dalako guztiontzako beharko luken mundu bat eraikitzea, elkarrekin, elkarlanean jarraitu dezagun, eskubide guztiak, ez, bermatuak ditun Euskal Herri bat, Euskal Herri inklusibo bat, mundu inklusibo bat, alaitasunez Bizipozez eraikitzen. Beraz, jarraitu dezagun lanean. Eskerrik asko. Saiatuko naz aldanik eta laburrek egiten, urtebiko prozesu honetan bizi izandako guztiak kontaten hasi ezkero igual bakarrik gelditzen ez. Imaginako zu esan bat emozio ondiren tartean eta zelan bizi izagun dugun dena ez. Bueno, pixkate
2017an Dano Bat grupen barruan, 2017 aurretik eman izan ditugu laguntzak, biziposa bera bide lagun izan dugu, laguntza txikiak edo txikiagoak, kopuru duinekin, baina 2017an ekien duen bizkat hausnarketa momentu bat, eta esaten genuen, aukera daukagu, eta segaitik ez ditu proiektu potoloak hartzen, eta proiektu potolo hieri laguntzat ematen, eta proiektu potoloak aurrera ateratzeko aukera bat sortzen, ez? Eta, hausnarketa horretan, zabaldu genien Baskadi guztiei aukera, proiektu ezberdinak aurkezteko. Kirolarekin zerikusia zutenekin, egun gizatearekin, kulturgintza, edozein motatako proiektu potoloak. Gauza bi nahi genituen egin, bat zan, esan ditudan bezala, proiektu potoa lagundu, eta bezat gure Baskideak ere egunerokotasunean beraien lan egindako lanak zer suposatu alduen, eta zertan lagundu aldugun pixkat bizipos hori elkar banatzea, ez? Salduen nuenen prozesa, 50 proiektu ezberdin aurkeztu ziren, eta hemen azten da apur bat, Dano Bat Group biziposaren lagun izatea, nik ikusten dut, pixkat biziposaren errua, era positiboan, eta biziposak sustengatu du hori, ez? Zergaitik. 2017an Derioko biziposa egunean, onginean ikusi genuen, biziposarekin zerbaitik gehiago inalko zala. Deitu genion Leireri, zuek imaginazio handi daukazue, proiektu potolo emateiko zue seguru, bidali meze zuen ideia. Eta, 4-5 lerrotan bidali zuen ideia, aurkeztu genien, saltu genuen lehenko taula baten, eta hor, 50 proiektuetatik 10 barruan biziposa agertzen zen. Eta 10 proiektu horretatik egin genuen zen, Baskide guztiei aukera, proiektuak ezagutu eta boskatzeko. Dano Bat Grupen 6 kooperatiba gara. Eta 6 kooperatibetan biziposa lehenengo 3 artean sartu zen. Biziposa bera bakarri proiektuaren aurkezpenarekin sostengatu zen. Eta guretzako izan zen, txute bat, goratzen ez deitu ginen egunean, izan zen. Oso txute handi bat, ez? Eta, azkenean, sarratzen da zirkula, biziposak eguna sortzen du, Dano Bat Group handik agertzen da, ikusten du, eta biziposak aurkezten duen proiektuaren kin bakarrik aurrera irtetzen du, eta gero, porrotxek bere aurkezpena egin zuen bezala, esan zuen bezala, bat hona artean izan gara kapaz makina herramienta bat sortzeko eta hau sortzeko, ez? Etxe guztietara heltzeko, eta rotasunez ikusten dugu Dano Bat Grupetik eta pos handi batetik, hau sortzeko kapaz izan garela denon artean, hau leku pio atera alduko dela, etxe pio atera alduko dela, eta gero ikustea bai, ez? Aurkezpen ezberdinetan, elkarteak, eta elkartentzako uste dugu izan dela, punto inflexioat izan dela bai, elkartzeko gehiago eta babes bat egoteko, ez? Eta gutzako hori oso positiboa izan da. Sarretan entzun dugu batez betalde eraian aurretik, aurkezpen ezberdinetan eskerrak emoten Dano Bat Grouperi, ez? Eta eskerrak nik uste alderantzizko bidean doazela, lehen aiorak esan dako moduan, egiten duzuen lana, da, itzela, taldeak, biziposak berak, talde eragileak, hori da, erderaz esan da, balor intangible, hori gustatuko litzaieke askori eta askori hau eukitzea, eta benetan zorionak biziposa, eta biziposako elkarte guzti hori, zuek egindako lana dalako hau denaz, zorionak. Eta, bukatzeko, eta aukera dauko da mikrofona hartu dotelez ja, guztu eta hartuko ala hortik bat gero sorpresaren bat, baina musu handi bat, Pirritx, Porrotx eta Mari Mototxeri, ze kontratu sistematek ez da bapurtuko ematen duten maitasuna, eta guk eroentzako daukagu maitasuna. Asi que musu handi bat zegoentzako bai. Lehenengo kolpea enkaja ondea dozu, ze gogorra da, 3 urteko neskat bateri izatea leusemia dakala. Nere goira da seme bat daukatela behar bereziekin, nahiko afektatua. Beste proba egin nuen, eta automa esosta ja, ofizialmente, eskiosen multizola. Jendeak gurpilaren goikaldetik begiratzen zaitu. Nolabait ez du begiratu nahi. Daramasun semea edo alaba bere ezintasuna, hor nolabait gizarte mailan ukazio bat egiten dago.
arazo batzuk daudela medio, guraso biologiko batzuk ezin dituzte behar dan bezala haur bat ezitu. Batzuk, solozioa agogarena ere batzuk Espainian. Hasi zitzaigun esaten eskatiko bat sentitzen zela, ikusten genuena zen bakardadea handia genuela. Saharako errefuxiatu kanpamendua jaiotako haurrak dira. Guk dugu 9 urteko garun paralisia duen seme bat. Ez da ezer aizentzat euskeraz, eta ikastola da bere eskubide euskeraz bizitzeko bai. Etiopia, batipat iparraldea oso lehorra da. Bakarrik egiten du euria 2 hilabete urten. Kanpoan ez onartuak geratzen ari diren asko eta asko dago. Ez ditu ekintzak guztientzako prestatzen. Ez da egokitu behar direnak ez guztientzako izan behar dute. Famili asko zegoela beraien umeen beharrak asegabezedura ikusten zutenak. Sortzen dira zarantzak, sortzen dira jakin mina, ez dugu ezagutzen mundu hau, eta gure mundua izango da. Pentsatu genuen elkarte bat sortzea familiei laguntzeko, ez? Familia berri bat etortzen danen, pixkat babestuta sentitzea, ez? Aurretan erabeen eskubideak aldarrikatzea. Eta orduan gukiten duguna da, aurroiek ekarri eta hemen sendotu. Umeek jasotzen dute disiplina anitzetako terapiak erakoordinatu batean eta integral batean. Fisioterapia, logopedia, gizarte lana, psikologia. Arreta psikologikoa haurren bizinari eta bere familiari bai ospitalan eta ospitaletik kanpo. Dituzte bizitzaileak, haiekin klaseta, laguntzeko aurrak hobekio ikastea. Laguntza sare bat osatzea hutsune horiek betetzeko, bolondresekin. Laguntzea, bakoitza aldun neurrin. Aholkatzea, sentsibilizatzea, bestei laguntzea. Informazio hori helaraztea eta gure babesa eta maitasuna ematea. Paret grisa hauek kendu eta askoz ere politagoa egin. Desberdinak gara. Ondiak, txikiak, kolore desberdinetakoak, gauza desberdinak aldarrikatzen ditugu, behar desberdinak dauzkagu. Bakoitza gure kolorea dugu, geure baloreak aportatzen ditugu, eta deon artean ostar bat osatzen dugu. Elkartzen geha bizipozan guztiok, elkarte guztiok, baditugulako bai helburu berdinak eta bai nahi berdinak ere. Ez genean guztiok, nahi dugu guztiontzako beharko luken mundu bat. Da izango balitzalako eraikuntza baten teilatua, elkarte bakoitzaren zutabea, eta gero bere teilatua izango balitz bezala, bizipoza bera ez. Deno sentitu gara inoiz berezi ez. Batzutan gaixotasun bat izan dugulako, arinagoa, larriagoa, txikiagoa garenean edo zaharrago garenean, edo sindrome bat daukagulako, edo maitatzeko, harremantzeko, geure emozioak bizitzeko modu bat edo bestea dugulako. Eta hortik nik uste sortzen diala elkarteak ez. Guztiontzako beharko luken mundu hau eraikitzeko bide horretan elementu oso garrantzitsu badia elkarte guzti hauek ez. Bakoitza ari da mundu hori eraikitzen, baina denok elkartuta, bizipozan elkartuta ere, beste indar bat, beste altagoz bat egin dezakegu, bai balore guzti hauek, bai gai guzti hauek gizarteratzeko. Behar berezia dira, segurazki beteta ez daudelako, baina eskubideetaz ari gara, denok daukagu eskubidea, hezkuntzarako, maitatzeko, maitatuak izateko, kulturarako, kirolerako, lan batetarako. Sinergia ezberdinak egiteko aukera, kanal ezberdinak, elkarte guztietan behar dugu momentu jakin batean, voluntario bat, gure ekintzak aurrera eramateko. Babes hori ere eskaintzen du bizipozak. Pixkanaka bakoitzaren mezuak, bakoitzaren beharra, bakoitzaren aldarrikapenak txikiak badira ere,
txikitasunetik denak elkartuta, ozenago entzuten. Berto batekin aziko neuke, famili edo lagunak, lagunarekin jogoratzen naiz, beti akarkin ibiltzeak. Bizipozak aldarrikatzen duena gure helburu berdina da. Elkarte pila bat gaude, gaixotasun ezberdinetakoak, adin ezberdinetakoak. Nahiz da arazoak desberdinak izan, egin beharrekoak antzerakoak dira. Bizipoza da kriston babesa, trampolin bat guretzako. Jakitea zikeran ez gaudela bakarrik. Kultura integrazioa eta ere bai zergatik ez hizkuntza. Ematen dugu aukera gehiago gure lana zabaltzeko. Danok berdin izateko aukera hori? Begira, honek ere badu, eta bani badaukat bat, baina beste honi baditu bi, eta talde handigo baten parte sentitzea. Bertan realitate desberdinak ikuste ditugu. Nik uste hori ere indarra ematen dizula, egunerokoan jarraitzeko. Eta bizipoza festa gero oso garrantzitsua da urtean zehar, dena zabaltzeko eta gizartaratzeko. Nigan etoriko bazan elkarte bat, ezingo zan, desberdina total. Ez da sentitzen bakarik bide hontan. Proiektu polita, anitza eta anitza elkarte bat anitza baldin bada, gure ere bada, ez? Bizipoza da ere gure elkartearen parte, bai. Beti lagundu ditzen dago, jakitzia beste batzuk daela, eta buntzat ez da laguna gara. Bakit nire bezala daela beste batzuk, eta ez posik, hori ez, beha gustora. Hasieran elkartera iristen zarenean, zure familia da laguntza jasotzen duena, baina gerora, zuzara bestei laguntza eskaintzen diezuna, elkartasun edo sare bat sortuz. Kontaktatu nuen eta netzako izan zen bombazo bat, egia esan, ni bezalako jendea ezautzea, bat zu baino 15 urte gehiagoki, edo bat potolo izena txikia ondia berdin du, azkenen sindromeak eramate zaitu situazio berdin eta ez, eta hori netzako izan zen oso potentea. Konturatzen azena izela bakarra ni gaixotasun honekin eta bapozik. Horri txainun da aten txanporrot dena, bari mototxe eta peretxe. Emaseuen bideo pila bat, kamiseta bat. Basamortuan urbotila bat, hori esan nuke izan dela. Badago jende bat, edo elkarte bat, prozesua erosoago eramateko egiten dizula laguntza. Hitz egiten euskeraz, inengo jendiak gustura berekin eta bai. Jende bila, are baixen eta jolastu genuen. Indarkeio, osasuna hobeto, gauza asko ikasten ditut, eta kriston pasatzen genuen. Denan nabaritzen dela, jendea aldatzeko dauzkala, eta nik uste, neurri txiki baten gure laguntzari esker dela. Zure gaitza ez da kentzen, baina besteekin konpartitzea, beste gauza bat da, ez? Guretzat suposatu du ikustea ez garela bakarrak. Emandako paso guztiak ez dira bakarri ongarriak LGTB-ko jendearentzako ez eta gizarterako ere. Pentsatu, beran ama eskuzabalik egongo dela ume hartzeko eta hori da zoragarria. Denbora guztian gabiltza gizarte mailan aldarrikatzen, inorrek ez duelako gure umeengan pentsatzen, eta pausokan bai. Ez dugu ezer aldarrikatu behar badakigu behaiek gure umeengan pentsatzen dutela. Bai administrazioak, bai herritarrek elkarrekin aritzea eta bakoitza doken sensibilidadetik eta arduratik erantzutea modu duin batean jende guztia izan.
gizarte hobeago bat egiten saiatzen nahi gea, euskaratik eta euskaraz. Pixkanaka bagoaz proiektu handi hori esker, munduan gure zeregina, edo Euskal Herrian batez ere, gure zeregina zabaltzen. Beraien balore guzti horiek eta transmititzen jasotzen dituzunean, bai pertsonalki eta bai kolektiboki jasotzen dena da nik uste indar bat, eta indar handi bat, eta indar eraikitzaile bat, guztiontzako beharko luken mundu hori eraikitzeko, eta eskubide guztiak bermatuak lituzken gizarte hori eraikitzeko bide hortan. Nontzeko, medipuza da, matezona. Matezona handia. Pozin hau, lanokin, eta guztu da, no? Hora, nire matezona. Niretzat bizipoza da, jakitea norbait beti egongo dela zuri laguntzeko eta ez bakarrik niri, gure ingurukoei bebai. Kidola egiten nagoen dugu. Egotea behituten itxasori eta holan, eta entzun itxatzoko soinue. Plantatu gauzak. Plantatu loreak eta guztiak. Nire familia eta lagunekin egotea. Elkarrekin egotea eta errespetatu. Euskaraz abestu, dantzatu eta ondo pasa. Nire mama, nire aita, nire arreba, nire laguna eta guztiok juntatzen zait egon. Niretzat bizipoza da lagun eta familiarekin egotea. Egon dute ititan etxian. Jendea pozik bizitzea daun lekun daun jendeakin ondo dutea. Abestu eta kantatu. Eiobakin jolaztea handia da, behentzako, nik asko maite da, zatu nire hori izatea da romantikoa. Bizitzeko gogoa. Etxean geldiri behatzen baldin bagara ezin dugu ez lortua. Elkartu eta burrukatu. Berdintasun legala eta soziala lortzea, kontutan hartza LGTB kolektiboa. Gero eta jende gehiagori eta instituzio gehiagori iristea. Haur eta gazte hauen bizitza baldintzak hobetzea. Gure umeen integrazioa. Gizartean, herrian, eskoletan, kiroldegitik eskaintzen diren ekintzetan, gauza guztietan, onartuak eta ondo egokituak egotea. Urritasuna ez izatea oztopo kirola egiteako garaian. Azkenean ikastetxe guztiak prest egotea lako kasuak onatzeko edo bertan bat gehiago bezala egoteko. Aniztasuna osatzen dugun gizarte osoaren isla izatea guztion lana dela, ez? Gaur egun ezarriak dauden genero eredu horiek puskatzea. Beraien lurraldera itzultzea da, ez? Mendebaldeko Saharara, beraien lurralde bat badutelako, gaur egun okupatua dagoena eta bertara itzuli beharko luketena. Harrera familia gehiago lortzea, aur gehiago ekartzeko. Jendeak jakitea hemen gaudela, edozein arazo dakatenean gu ere hemen gaudela eta laguntzeko prest gaudela. Jendeari kontzientzatzen saiatzea, importantea dalako, danok ulertzea, danok iguala gehala. Bere eskutik aurrera egingo dudala edo egingo dugula, eta bera bezalako aur guztiak zoriontsuak izan daitezen. Normaltasun horrekin hartu behar da, ez? Eskolatan, instituzioetan, kalen, ez da erreza bat ere, baino bidea hori da, hori argi da. Egia da, gerota hobeki daudela, baina oraindik lan handi egin behar da. Denak ezinezkoa dirudi egiten den arte, egiten jarraitu eta bakoitzak aportazio txikiarekin azkenean ikusten ari gara gauza handiak lortzen ari garela. Hemen gaude, guretzako ari gara, baina zuentzako ari gara, denontzako ari gara, nahi dugulako Euskal Herri bihurtzea.
da baina mundua bada, segintzen zala aurrera, nire proiektuak egintiarren, eramaten da bihotzan, eramaten da bihotzan. Primero, Mikel, oso egin duzu. Eskin asko. Eskerrik asko zuri. Bueno, aurrera jarraituko dugu. Jarraian izanen dugun gonbidatuari parte hartzeko gonbitea egin genionean, ez zuen inolako zalantzarik egin, eta berak ere hemen egon nahi zuen. Eta bizipoza zinguratuta dator, eta guk danok berarekin belarriak gozatuko ditugu. Gurekin da, Etxe! Arratsalde on danori. Bueno, nik edo guk Bizipoza elkartea duela 2 urte ezagutu genuen, gure pailazo maitagarrien jarraitzaile garen bezala, Derioko Bizipozaren jaian ezagutu genuen, eta konturatu ginen ez, nolako garrantzia daukan horrelako elkarte batek, saiatzen gara gure aurrei behintzat, erakusten desberdinak garen enean berdinak ere garelako, eta batez ere, elkarte honek argi islatzen da bena elkartasuna, hitz hori, uste dugula dela gizartearen funtsezko gauzetako bat, eta saiatzen gara guzti hori beraiei erakusten, eta elkartasun horrek ematen du hartu eta eman eta hartu, orduan niretzat gonbidapena jasotzea hartzea da, eta ez zaite zer kostatzen hemen zuei ematea. Eta joko dudan kantu hau, Bi begi izeneko kantu hau, nire bi begiei idatzi nien, baina gaurko honetan Bizipozari abestuko diogu. Bizipoza baitelako aur eta guraso askorentzat etorkizunari begiratzeko beharrezko duten begi hori, ez? Orduan zuentzat. Jaiotzea, bizi berri baten hasiera, etenik ez duen istorioa kontatzen hasi zen. Arnastea, amaren besotan babestea, amaren besotan babestea, berotasuna zen, bizitzaren hasiera omen zen. Ez dio kantzera baten etorri ginen, soka aurrera egitea, indarrez aurrera egitea, irakatsi zuen.
ikustea, goizero argia ikustea, ulertu joan ginen, eta orduan begiak ireki zituen, etorkizuna ulertzeko beharko nituen. Bi begi etorkizunari aurre egiteko, bi begi iluntazunetik ihes egiteko, bi begi alaitasunarekin bizitzeko, besarkada hura berri sentitzeko, sentitzea zirik zaudela ikustea, sentimenduekin babestea, beharrezkoa zen izatea, zureagatik borrokatzea, maite duzuna defendatzea, eraikizioan ginen, eta orduan begiak ireki zituen, etorkizuna ulertzeko beharko nituen. Bi begi etorkizunari aurre egiteko, bi begi iluntazunetik ihes egiteko, bi begi alaitasunarekin bizitzeko, besarkada hura berri sentitzeko, bi begi etorkizunari aurre egiteko, bi begi iluntazunetik ihes egiteko, bi begi alaitasunarekin bizitzeko, besarkada hura berri sentitzeko, iluntazunetik ihes egiteko, etorkizunari aurre egiteko. Mi esker. Eskerrik asko Iñaki, plazerra. Bueno, dagoeneko denok uste dut badakizuela, ja, bizipoza zer den, nork osatzen duen, zeintzuk dituen helburu, eta orain, zuei bideratu behar dizuegu gonbitea. Lagun batek dion bezala, denak ezinezkoa dirudi egiten hasten zaren arte. Bakoitzak beretik keinu txiki bat eginez gauza handiak lortzen dira. Ikus dezagun hurrengo bideotxoa. Denok daukagu zerbait besteekiko berezia egiten gaituena. Denok dugu zer eman eta zer jasoa. Denok gara berezi eta denok gara ezberdin berdinak. Gauza bada hankartean duguna eta beste bat sentitzen duguna, berez garena. Gurpildun aulkian, itxu, gor edo beso motz, bi aitarekin, bi amarekin, ama edo aita bakarrarekin, han edo hemen jaioak izanez, kultura ezberdinak partekatuz. Horrela osatzen dugu mundu eder eta borobila, eta bakoitzaren berezitasunei esker da bizitza berezia. Pozik bizi gara eta zurekin gara bizipoza. Keinu txiki bat, hori da eskatzen dizueguna. Bizipoztuko zarete gurekin? Hauxe da gure aurtengo kanpaina. Bizipoztu zaitez, izan babesle, izan voluntario. Izan ere, bizipozak aurrera eramaten dituen ekimenek aurrera egiteko, eta baita elkartek dituzten eskaerei erantzuna emateko voluntarioak behar ditugu. Bi era dituzue voluntario izateko gurekin?
Batetik zuen denbora eskaini diezagukezue, edo zer gauza dela eta behar dela eta, edo bestela babesle bezala ekarpen ekonomiko txiki bat eginez. Bakoitzak beretik eman dezake, berdin dio zein den zuen lanbidea, zurgina, itzultzailea, ikaslea, irakaslea, musikaria, saltzailea, denok dugu zer eskaini. Bizipozak eta bizipozako elkarteek voluntarioak behar dituzte. Gaur bezalako ekitaldian parte hartu edo laguntzeko adibidez. Denbora soberan ez daukanak ere, esan dugu, badaukala aportazio ekonomikoa egiteko modua. Bizipoztu zaitez, izan babesle, izan voluntario. Oso erraza da, zuen izen abizenak eta helbide elektronikoa utzirik, zuekin jarriko gara harremanetan. Sartzerakoan, eman dizuete esku horri bat, esku horri hori bete dezakezue, zuen ageldarrek esan bezala, izena eta korreo elektronikoa utziz, gero bukaeran izanen duzue voluntario bat, zuen izen emate horiek jasotzen. Eta bizipoztu direnak gure hurrengo gonbidatuak dira, hortxe ikusi ditugu batzuk, Gaizka Garitano eta Atletikeko futbol jokalariak Marta Unzue, Maite Oros, Damari Segurrola eta Andere Legina. Txaro bero bat! Ze serio, bizipoza da? Apa, txaleon. Hola, igo edo. Bai, noski. Ni txikia naiz. Bestela holan, Txaleon, bueno, lehenengo eta behin eskerrik asko bau posible egin zuen guztiz hori. Emozionanti zen da benetan ikustie zuen eguneroko lana. Askotan ez da nahi ikusten, inun bez. Inspirazio bat zari, hori bakarrik alda esan, jarraitzu holan. Ikusi da zelan detaile txikizenak aldaketa handizek alda bezala. Eta hori, bakoitza diferentia da, berezize gara, bakoitza da modukoa, eta nik uste dut importantian ala dana batera lan eitzie, mundu hobe bat topetako, eta horretarako dano batera injartzu izetie. Eskerrik asko. Etxiko dute zure baimenakin. Mila esker, ikusten duzu Atletik futbol taldetik, fundaziotik hain zuzen ere, gaur ere etorri zaizkigu, beraien denbora eskainiz. Hauek bezalako voluntarioak, gonbidatuak izan ditugu voluntario denak. Voluntario edonork eman dezake edozer. Gauza gutxirekin, gauza asko egin daitezke berak esan duen bezala. Eskerrik asko boskote, Bueno, eta iritsi gara, ekitaldiaren bukaerara, eskerrak eman behar dizkizuegu guztioi etortzeagatik, eskerrak eman behar dizkiogu ere Bilboko udalaren bidez, areto ederra hau erabiltzeko aukera izan dugulako, teknikariak ere gure esku jarri dituztelako, lehen Aitorrek esan du, behin da berriz esaten dugula, baina eskerrik asko ere, bai, berriro ere, Dano Bat Group kooperatiba taldeari, eta Arena Komunikazioen etxeari ere, bai, elkarlan hau egiteko aukera emateagatik. Eskerrik asko guztiei. Eta eskaera txiki bat ere egingo dizuegu, hortxe, bizipozan fotokol bat daukagu, ikusi duzue, eta bertan oraindik argazkia atera ez duzuenok, gero animatu eta egin. Hor, bada euskarri bat, eskuak ez dakizuela non sartu, guk aitzakia ematen dizuegu, hartu, horrela ez daukazue aitzakirik, beraz animatzen zaituztegu denok oroitzapen bat eraman dezazuen, bai? Bueno, hemen zaudeten guztiak zuek proiektu handi hau ezagutzeko aukera izan duzue, ezagutzeko aukera izan dugu, orain Euskal Herriko herri eta txoko guztietara iritsi nahi du bizipozak. Gure errealitatea denek ezagututa, gizarte hobeago bat eraikiko dugu denon artean. Bueno, eta ekitaldi honetan utzik egin nahi ez duen beste talde bat, aurkeztuko dugu oraingoan, ikusi ditugu lehenago, Kaledor Kaiiko hijituen elkartea, hauek festanon, hauekan egoten dira, beraz ere, gonbidatuko ditugu bertaratu daitezen, Kaledor Kaiikoko gure lagunak, ez dira etorriko? Bai! Pekamelo, abestia eskainiko digute beraiek. Kaixo, arratsaldeon.
Guretzako biziposan egotea plazer bat da, oso posi gaude elkarte honetan egotea, eta bideotxo honekin ikusten da oso argi zein da gure asmoa, gure lana, eta hemen amaiera emateko, beti bezala Anabel esan duen moduan, festan, gure hezkuntzetan esango dizuegu maite zaitugula. Gurekin, Tio Moro, Pau, Super Pau, Unai, eta nileni maite zaitute gure bertsioan Te Camelo abestuko dugu. Eskerrik asko. Mansas te camelo a tu quis, mansas camelo butel, los chaborros estiñelan pacote, se enajelan de la basti, se enajelan palaquel, camelan que la yaqui, suclar los chijachare, caripen siempre sería, siñelaba caripen, estiñamos a gustito, te prende los chachipen, lacha se diría locha, chacurra dirá chuquel, esto es el rominchela, euskal roman y pene. Maite zaitun, maite zaitun, yo te camelo, garlochi, maite zaitun, maite zaitun, yo te camelo, caripen, maite zaitun, maite zaitun, yo te camelo, garlochi, maite zaitun, maite zaitun, yo te camelo, caripen, maite zaitun. Volando voy, volando vengo, volando voy, volando vengo, por el camino, yo te entretengo, por el camino, yo me entretengo. Maite zaitun, maite zaitun, yo te camelo, garlochi, maite zaitun, maite zaitun, yo te camelo, caripen, maite zaitun, maite zaitun, yo te camelo, garlochi, maite zaitun, maite zaitun, yo te camelo, caripen, maite zaitun, yo te camelo, caripen, maite zaitun. Nice to ke, eskerrik asko. Txalo bero bat, Kaledor Kailikoko lagunentzat, eta txalo bero batekin ere jasoko dugu oztopo guztien gainetik Euskal Herria, Euskal Irria izateko ahalegin guztiak egiten dabilen gure lagun handia, hantxe dago Porrotx! Kaixo, txer modu zaudete? Tori, polita. Beno, bukaera emango jogu saioari denok parte hartuz, bale? Zerbizi posaderona da, eta orduan puxika banatuko ditugu koloretakoak, aizate banatzen, aizate puxika banatzen, Tori, zurine. Tori, banatu puxika koloretakoa, denoi, banatu denoi. Tori, txuk ere, bai. Hala, Tori, hala. Banatu puxikak, Tori, eider palmo. Hombre, Mikel! Earra mertxua zorionak, Zer modu zaudete, ondo denok? Bai, Tori, San Filipo, Tori zuek ere bai, banatu puxikak, zue baukazue puxikak, Tori, banatu puxikak. Eta puztu mesedez, Juan Pustutzen puxikak, koloretako puxikak Juan Pustutzen, eta
Eta bukatuko dugu gudakigun moduan, kantuan, dantzan eta koloretan. Pentsat dezazuen puizika gu garela. Opa gaizka, opa ekipo, opa atleti, Ondo. Bero, pentsatu gutako bakoitza garela puizika bat. Eta gu daukagu gure kolorea. Eta gure kolorea eskaintzen diogu munduari. Eta horrela koloretako mundua sortzen dugu. Horretarako gutako bakoitzak geure burua zaindu behar dugu. Gure burua zaindu eta pentsatu puizikagu garela gutako bakoitzak. Horregatik mantenduko dugu puizika airean. Ez dadin erori, ez dadin puskatu. Eta airean usten dugunean eskuz, buruz, eta horpoz, eta ipurdiz, eta mantenduko dugu puizika goian. Bakoitza berea, bakoitzak ondokoak gurea eta denok denona. Horrela denon artean ostadarra osatuko dugu. Bai, ulertuta, metafora. Vale, bueno, hau da, hau da mermelada, Hau da goxo-goxoa. Zue puizikaia ba ezio ziten dut zerbeira. Katxe porreta, tori. Hala. Bueno, entarako jarri behar dugu zutik, Venga, zutitu denok, nahi behar zute pasillo datera, jarriko dugu musika, Manolo Urbietaren kanta dago, jakin dezazuen. Venga, gaizka, zubetuta zaude, buruz eta zueke bai, Gola sartzen, porteroa sartzen. Jarri musika, mesedes! Laguno, hola koloreak! Hola musika! Hola, hola! Hola musika! Pumba, pumba, pum. Musika gora doa. Hola, hola! Pumba, pum. Golpeka, golpeka. Eskutiko jaldera, zerutik eskura, lurra ezikutzea, hortago altea. Hola Ostadorra, hola Kolorea, haupa bizipoza! Musika gora doa, golpeka, golpeka, eskutiko jaldera, zerutik eskura, lurra ezikutzea, hordago kalkoa. Eskutiko jaldera, zerutik eskura, lurra ezikutzea, hordago kalkoa. Opa bizipoza! Bero, pues... Gauzatxo bat, orain oso pozik zaudete denak, bizipoztu zarete denak, eta hau argazki batean jaso behar dugu. Argazkilaria hemen jarriko da, eta argazkitxo bat aterako zaudeten bezala, berak aginduko digu, Ibai, mikro eta dena utziko izun nahi baduzu. Nik hitz egin, bale, bale. Oe, salchicha eta puré, oe, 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 salchicha eta puré, oe, oe. ¡Hola, globa! ¡Hola, hola, globa! ¡Hola, hola! ¡Hola, Kolorea! ¡Grápale, cachiponeta! Guapo, guapo, guapo.